gu kasientes gara. ¿Qué digo? Bueno, gu kasientes talde gara, Bermiokuek gara, eta rock musiki eitzen du. Igora. Agurek eta Bermiotik beti gabiltzen inventando ibil gara nien. Oye, tú, casiente! Ahí da, es como, en plan... Bandido. Ronkatz bat, bandido bat, provokadore bat, olako zozer. Da gau berdi provokadorik agali zuzenien da holan. Gizartin dauen hipokrasiari buruz, da drogeri buruz, sexua, da gero erlikinen kontrako abestizek asko dako, nik Carmelita zeku zen nahi. Dorduen, tengo como un poco de manía. Asco. De la soledad en las calles y aprendimos a cantar. Kasiente segaz lehenengo kue. Da grabadu amorietan, idema musiken. Iñaki Jauregik ikan jozku graba. Datzu nire asko guztadazku, así que volveremos a ir. Etxago ingo izanik. Daku titulu kimintzako kantari eta holan, bai. Bai diskuri konkretu nezintzago Publikuri zintzago izan nahi pintzen. Bai. Publikuri, pintzen kotxola publikuk izena. Eureku dauen nahi mitxen. Eureku dauena. Anekdotak, azkezkasko da, kontzertu bako txan anekdota bat akosu, no? Beste egunien, por ejemplo, ongara Portugaleten joten, hasi gara kontzertu joten, da kontzertu akaba eta segiduen aguazilek eta tordazkuz, dana desmonta dozkuie, popatik hartzi mota dozkuie, mikrukegaz, da patak... Patak, izak jenteri buru arrankata, eurek mikrofonu gata. Nire iritsi zera Euskal Herrizen talde asko dauzela, bai guztizek etzen dabila ize bardine. Da hori da problemie. Ba etxeko moduen musike bat, bai edana punk hardcore melodiko ero ditxuten txoi, Da hori musikitzen da munduanak. Guk intentaten du behitutie La Orquesta Mondragon, ero Doctor Deseo, gero kanpuen behituten txagu bai Alice Cooper, ero Marilyn Manson daulan, horra itxiti txapelak eta arroioek. Bai, bueno, gaur ez duz pintxe ez du lako ginastirik egiz esateko. Bai, kontzertuetara eta disfrazeta zuten gara, arpize makilleta, teatru da, muñekakaz, kutsilluekaz. En plan, pelikula de terror. Aurrek, serie B da hau zenak de los años 80. Con los puños ensangentados, rompimos el miedo y la derrota. Caminábamos siempre esposados y escapamos de la miseria. Con los puños ensangentados. Amata itxe fanak, número 1. Daku fans incondicionales que son amigos. Haunetakoz. Berak ime baina gizau, lagunek. Sobre todo, no? Como geugara euren fanape bai lagunenak. Ez dut esango hemen guzurrik, bapez. Munduanak hartzen dau hobby baten moduen, ero din hartzen daula hobby baten moduen. Nik ez dut gure hobby baten moduen. Yo quiero vivir de esto y ganar mucho dinero. Ideala zamozan. Horain benetan, diru asko ez dut importa, bai berataz bizitzi eze, beraba guztaren daztena. Bai azkauz Euskal Herri maien berbetan, bebai bidali duz zediek adibidez, Argentinara, naleko diferentitara mandaduz. Apur betuzte ulako zabalduti eta gure musiki izatuti gauze politxe zamoreki dela. Bueno, ba etorri okasientes ikusten, que es la hostia. Da etorri bizari kontzertu dara. Presentazio, diskoen presentazioe Bermion, Kafean Txopizen, maiatzako eta beratzi, disku erregalo, da, bueno, gauze hon bat preparateko esperantzi dago. Gauz preparaten gauze guapo bat. Anticipe ikus, euser. Ez anticipe zebez. Ez anticipe.